Bueno, ariketa honetan, 29. orrialdeko 23. ariketa hain zuzen, batuketak eta kenketak egiten dugu. Zer jakin behar dugu batuketak eta kenketak egiten dugu zanean? Bueno, erroak izan behar direla, bakarrik egin daike guzala, erroak antzekoak badira. Bai? Eta hori zer esan nahi da? Bueno, pues, erroa izan behar dela berdin-berdina, bai errotzailea eta bai errokizuna. Bueno, orduen, hasten gara, lehenengo apartaduan, adibidez, erroak guztiz ezberdinak dira, naiz eta errotzaileak berdinak izan, errokizunak desberdinak. Beraz, ere egingo dugu? Bueno, pues aleginduko gara, erro bakoitza bestera batera idazten, bai? Simplifikatuko dugu, ea zeo zer gehiago lortzen dugun. Orduan, ni normalean, egin beharrean dana batera, hartzen dut erro bakoitza, eta zutabe batean idazten dodaz, eta lantzen dut banan-banan. Orduan, hasten naz. Erro 28. Bueno, simplifikatzeko lehenengo faktorizatu. Hau da, bikarratu, bider 7. Eta orain ateratzen dut errotik aldo dazan biderkagaiak. Kasu honetan bia. Beraz, bi, erro 7. Oso ondo, menperatu behar dugu zelan simplifikatzen diren erroak. Erro 7, badagoan bezala, ezin dugu gehiagorik egin. Eta erro 73, hauze da, bederatzi bider 7. Beraz, 7 bider 3 karratu. Hemendik atera dugu 3 kanpora, beraz, 3, erro 7. Bueno, orain, erroak bestera batera idatzi aldugu zanez, orain bai eroaten dugu lortutako simplifikapenak edo eragiketara. Orduen, 3 bider erro 28. Izango da, 3 bider eta erro 28 pini beharrean, 2 erro 7. Vale? Bia bebai dago biderkatzen erro 7ari. Bai? Ken, erro 7 badagoan bezala. Ken, erro 73, lortu dugu, 3 erro 7. Bueno, oraia antzeko erroak daukaguz, bai? Erro 7ak daukaguz. Beraz, hauze da, 3 bider 2, 6, erro 7, ken erro 7, ken 3 erro 7. Ezaztu, erro 7 honen aurrean, benetan daukaguna da, koefizientea bat. Bai? Bueno, orain, egingo duguna da oso gauza simplea. Biderkagai komunatera. Pentsa ezazue, erro 7 azken baten zenbaki bat dala. Zenbaki irrazionala, bai, 2,0 zer, baina zenbaki bat. Bai? Orduen, biderkagai komunatera aldugu. Orduen, biderkagai komuna kasu honetan da hori, erro 7, eta biderkatzen dut 6, ken bat, ken 3. Bai? Hau askotan ez dugu idazten, zenbakiak errezak badira, egiten duguna da koefizienteen arteko, erroen koefizientea, esan daigun, bai? Koefizienteen arteko batuketa, orduan, 6, ken bat, ken 3. Jarraian egiten dugu, bai? 6, ken bat, ken 3. Eta, hauze da, 2, bai? Hau da, 2. Beraz, emaitza, 2 bider erro 7. Hemen biderketa dago. Ez ipini inoiz erro 7 bider 2. Beti koefizientea aurretik. Zergaitik, bueno, pues, askotan hemen gero aldatu egiten dugulako, erroa ez dakigun oraino heltzen dan, eta batzutan azkenean bia amaitzen da hemen barruan, bai? Orduen, zenbaki osoa beti erroaren aurretik. Bueno, guazen bigarren apartadoarekin. Hemen gauza bera, erroa desberdina denez, idazten dugu erroa eta batean, eta lantzen dugu. Laro eta masei. Hau da, 32 bider 3. Eta 32 da bider 5. Bider 5, bider 3. Hemetik, atera aldugu biderkagaia da 2. 2, bider 5, erro, 3. Urrengoa. 3 zati 32. 32 da 2 bider 5. Beraz, atera aldugun biderkagaia da bat biren kontuz, izendatzailean dagoena, izendatzailean mantendu. 5 erro 3. Bebai ipini aldugu, nahi izan ezkero, 5 erro 3 zati 2. Nire egun bezala. Bueno, orain lortutako emaitzak eroaten dugu zeragiketara. Orduen 5 erro, 86. Bada, 2 bider 5 erro 3, gehi 5 erro 3 zati 2. Hemen, kasu honetan, biderkagai komuna izango litzateke erroa. Beraz, daukaguna da 2 gehi bat biren bider erroa, 5 erro 3. 2 gehi bat biren, hemen
izendatzaile komuna ipini eskero bi, bai, beda, nahi baduzue egiten dugu dana jarraian, bai, izango zen lau, gehi bat, bost erro iru, eta orduen bost zati bi, bider bost erro iru. Edo, bost bider, bost erro iru, zati bi, nahi dugun bezala, bata, zein bestea. Hemen gauzatzu bat, askotan gertatzen jakuna da izendatzaileak ikusten dugu eta batean kendu egiten dugu zala. Ez kendu, bale? Ez da berdina bost biren edo bost bakarrik, bale? Orduen, izendatzaileak mantendu behar dira, bai? Kalkulu egiten ari gara, kontuz, mantendu izendatzaileak. Hirugarren apartado honetan gauza bera, batuketak eta kenketak, beraz bakarrik erroak bardinak badira egin daikeguz, desberdinak direnez, idazten dugu zutabe batean eta lantzen dugu. 3 erro 81, bada 3 erro, 3 berlau, edo 3 bider 3 erro 3. Urrengoa, 3 erro 375, bada 3 bider 125, edo 3 bider bost ber 3. Biderkagaia, bost. Bider 3 erro 3. Eta azkenengoa, 3 erro 72 zati 3 erro 3, 72 da sortzi bider bederatzi, beraz, bi ber 3 bider 3 karratu. Zenbakitzailean eta izendatzailean erro berdina daukagun, sartu daikegu dana erro berdinan, eta orain simplifikatu, eta orain daukagu 3 erro bi ber 3 bider 3. Hemetik ateratzen dugu bia, beraz, bi bider 3 erro 3, eta orain eroaten dugu lortutako emaitzak eragiketara. Orduen, lehenengo erroa, izango da, 3 bider 3 erro 3, 3 bider 3 erro 3, zati bi, gehi, urrengoa, bost bider 3 erro 3, bost bider 3 erro 3, urrengoa, hauze, aparkatu ez da gehi da minus, bi bider 3 erro 3. Biderkagai komuna, kasu honetan, 3 erro 3. Eta koefizienteak, 3 biren, gehi bost, ken bi. Guztia, bider 3 erro 3. Orain, izendatzaile komuna ipintzen badugu bi, daukagu 3, gehi 10, ken lau, bider 3 erro 3. Eta izango litzateke 13 ken lau, bederatzi biren 3 erro 3. Hau da, azken emaitza. Eta ariketa amaitzeko, azkenengo ariketa, hartzen dugu erro bakoitzea, eta idazten dugu berriro, faktorizatzen dugu, zazpi zati bi ber 6, eta hemetik ateratzen dugu, bat zati bi ber 3 bider erro zazpi. Urrengoa, zazpi laurden, faktorizatzen dugu, zazpi zati bi karratu, eta biderkagaia bat biren bider erro zazpi. Eta azkenengoa, lau zazpiren edo bi erro zazpi. Eroaten dugu eragiketara, bat zati bi ber 3 edo bebai pinaldugu bat zortziren, badakigu gero azkenean kalkula egitera goazela, beraz bat zortziren erro zazpi, gehi bat biren erro zazpi, gehi bi zati erro zazpi. Hemen aztertzen badoguz, ikusten dugu, biderkagai komuna izan alzala erro zazpi, baina hemen alderantzizkoa daukagula. Zer gertatzen da, hemen espero dala, bi erro zazpi arrazionalizatzea. Arrazionalizatzea zer da? Izendatzailetik erroak kentzea. Eta zelan lortzen dugu hori? Biderkatzen interesatzen jakun zenbakiarekin. Kasu honetan, interesatzen jaku erro zazpi hori izendatzailetik kentzeko eta bihurtzeko zenbaki arrazional bat, interesatzen jaku biderkatzea erro zazpigaz. Baina, biderkatzen badugu izendatzailea erro zazpigaz, zenbakitzailea baita. Beraz, lortzen duguna da, bi erro zazpi, zati
Errozazpi bider errozazpi da errozazpi karratu, edo zazpi. Bale, behar bada bideo ikusten duzunean, hau berria irudituko jatzu. Bale, lasai egon, ze hau gai honetan landuko dugu, eta deitzen da arrazionalizazioa, eta ongo dira ariketak bereziki hau azaltzeko. Bai? Orduan egon lasai, momentuz ez bazara heldu ona. Bueno, dena den, bi zati errozazpi ipini beharrean, ipini aldugu bi errozazpi zati zazpi. Beraz, bat zortziren errozazpi, gehi bat biren errozazpi, gehi bi zazpiren errozazpi. Eta orain bai izan daikegu, biderkagai komuna dela errozazpi. Eta orduen, bat zortziren, gehi bat biren, gehi bi zazpiren, bider errozazpi. MKTA ipintzen badugu, izendatzaile komuna ipintzen badugu 56, daukagu zazpi, daukagu 28, eta daukagu 8 berbi 16, errozazpi. Eta hau batuketa egiten badugu, emoten dozku 51. 56-ren bider errozazpi, edo gehiago gustatzen baiaku idaztea beste era honetara 51. Bider errozazpi, zati 56. Bata zein bestea.